elura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Gaurko ekitaldiaren helburua bada bidelagunak, babesleak, eragileak batu, tarte gozo bat igaro, mezua gogorarazi berriro euskara gara, zergatik garen euskara eta zergatik zabaltzen dugu lelo hori, eta aurrera begira jartzea, 19 abiatuko gara Tarratzetik, eta bidean zehar egingo ditugu lekuko hartze berezi batzuk ere aurkeztu ditugu gaurkoan. Berrikuntza bezala, herri gora omentzen ari gara, urtero eragile erakunde talde bate omentzen dugu, aurtengoan herri gora iruditu zaigu oso interesgarria dela, hizkuntza bera elikatzen dagoelako, Euskal Herri osoko ikuspuntua izan da, Nafarre ager eremu horretatik abiatuta Euskal Herrian zabaltzea, eta euskara eta elikadura burujabetza ardatz, ezta? Gero euskara gara leloa bagatoz Arro herritik, euskara lehen lerrora ekartzeko behar izana ikusi dugu, eta hori adierazi nahi izan dugu argi, helduen euskalduntzeak ze garrantzia daukan Euskal Herriaren euskalduntzean, eta aldarrikapen horrek aurrera eramango ditugu korrika bitartean ere. Alde bat badaukagu gure lan publikoa dena, esan dezagun, kanpora begira, hitzorduak eta bar, eta gero koordinazio lanak barrukoak, 14 egun justo falta dira, urte luzeko lana izaten da, guk korrika bat bukatu eta beste baten prestaketa hasten dugu, eta badirudi lehenengo korrika dela beti, gauza asko, eta korrika bera ere asko hasi da, egitura ez horren beste, orduan, lanik ez zaigu falta, baina gogotsu egiten dugu, eta posik eta ea Tarratzera indartsu iristen garen.